Kaixo, Santi Rodríguez naiz, Euskal Dantzarien Biltzarreko koordinatzailea. Eta, bueno, nire lana batez ere da hori, EDBren lana eta egitasmo guztiak koordinatzailea. Haien artean, badago ere, diasporarekin harremana lortzea, edo berreskuratzea, orduan oso garrantzitsua izango litzateke, guretzat eta denontzako harreman hori lortu eta sendotu. Bai hemengo jendea, bai bertoko jendea, folklorearen, euskal folklorearen alde lan egiten duen jendea, biltzea eta harremanetan hartzea, posiblea badan.